Kaixo zer moduz, ongi etorria denoi, HTML ikastaro honetara, nire izena Iñaki Erretegi da. Kasu honetan ikusiko duguna izango da estekak sortzeko HTML etiketa eta erabiltzen dituen atributuak. Esteka bat zer den ulertzeko, segurazki askotan konturatu zarete webgune batean klik egiten dugunean edozein botoietan nola beste webgune batera edo webgune berdineko beste puntu batera eramaten gaituen. Adibide bezala, jasaldiaren webgunea sartzen baldin bagara, ikusiko ditugu menuetan eta irudietan, klik eginez gero, beste webgune batera edo webgune berdineko beste atal batera eramango gaituela. Esate baterako kontzertuak botoian klik egiten badugu, beste nonbaitera eramango digu. Eta hori da, menuaren elementu bakoitzari esteka funtzioa jarri zaiolako. Ez da funtzio bat bereziki, baizik eta da HTML etiketa berezi bat. Orduan hori ikusiko dugu. Esteka bat sortzeko A etiketa erabiltzen da, eta konturatzen bazate, ja Sublime Text editoreak zuzenean intro ematerakoan sortu dit bere atributu bat, href izenekoa, non izango den nora eraman nahi gaituen botoi honek. Esaterako jarriko dugu jasaldia.eus webgunea. Gordeko dugu, eta ikusten dugu nola hain ezaguna zaizkigun estiloko letra mota jartzen dugun. Eta gainera azpimarratua. Klik egiten badugu, ez dugu inora eramango, zeren ez dugu adirazi href atributuan nora joan nahi dugun klik egiterakoan. Zer egingo dugu? Adibidez, jasaldiko URL-a hartuko dugu, eskuineko botean klik egin, kopiatuko dugu, eta href honetan sartzen badugu esteka hori, gorde, freskatu, eta orain bai. Klik egiten dugunean, eramango gaitu jasaldiko webgunera. Hortxe. Baina, segurazki guri interesatzen zaiguna izango da gure webgunean klik egiterakoan, gure webgunea mantentzea eta beste pestaina batean irekitzea eramaten gaituen webgune hori. Hori lortzeko, zengo dugu, beste atributu bat, izena duena target blank. Freskatuko dugu, klik egin eta ikusten dugu nola irekitzen dugun webgunea, baina mantentzen dugun gure webgunea. Berriz ematen dugu, eta beste bat irekiko dugu, eta horla nahi bezain beste. Ez zaigu interesatzen momentu honetan. Beste gauza bat egin dezakeguna, izan daiteke erabiltzea esteka bat, baina irudi bateri klik egiten dugunean. Adibide bezala hartuko dugu irudi hau, irudia ikusi, esteka hartuko dugu, eta egingo duguna da, aurrekoan ikusi genuen IMG etiketa erabili irudia sartzeko, source edo iturrian jarriko dugu oraintxe kopiatu berri dugun esteka hori, eta momentuz irudia agertu zaigu. Baita ere ikusi genuen, zabaldera egokia hartzeko, width, 100, eta orain nahi dugu klik egiterakoan, jasaldiko webgunera eramatea. Hau txiko dugu, orduan zein behar dugu, hau esteka bihurtu. Nola? Irudia estekan sartuz, hau da etiketaren barruan sartuko dugu. Bere barruan irudia hongo da, eta
A itxiko dugu. Gordetzen badugu eta freskatzen badugu, oraindik ez du funtzionatzen. Zergatik, zeren jarri behar dugu href. Hau da, nora joatea nahi dugun. Eta berizatuko dugu jasaldiko webgunea. Esteka kopiatuko dugu. Txertatuko dugu atributu honetan. Eta konturatzen bagea, agian hobeto ikusteko, egin duguna izan da. A etiketaren barruan, testu bat jarri ordez, irudi bat jarri dugu. Orduan, gordeko dugu, hau jasoko dut, eta konturatuko gara, orain, xagua edo kursorea gerturatzen dugunean, ja aldatzen dena. Hau da, nahi du esteka bat dela. Klik egiten badugu, azaltzen zaigu, ja, Heineken jasaldia webgunea. Eta berriz ere egin nahi baldin badugu beste etiketa edo beste pestaina batean irekitzea, lehen egin dugun bezala, egin behar dugun target blank jarri. Freskatu eta orain klik egiterakoan mantentzen dugu gure webgunea eta irekitzen dugu jasaldiaren webgunea. Guk nahi dugun bezen beste. Berdina egin dezakegu, irudiak erabili ordez, adibidez, testu batekin. Hau kenduko dugu, eta jarriko dugu, edo lehenik titulu batekin egingo dugu. Titulua gordeko dugu, eta tituluaren izena izango da jasaldiaren webgunea. Freskatuko dugu, eta eramango dugu jasaldiaren webgunera. Titulua izan ordez, izan daiteke baita ere, parrafo bat. Jasaldia Donostian uztailean ospatzen da urtero. Ortografia gatxan bat egiten badut, barkatu, ez bain naiz oso trebea. Freskatuko dugu, eta hortxe daukagu parrafo bat, eta klik egiterakoan berriz ere, beste pestaina bat irekiko dugu jasaldiaren webgunearekin. Beraz ikusten duzute, estekak sortzea oso erresa dela, eta oso interesgarria dela gure webgunean elementuak jartzeko. Hau izan da esteken bideoa, eta ekarriko zuiko dugu hurrengoan. Eskerrik asko.